eta izan abez batzak izenien, geure ongitorririk beruena, guztizoi, gaurko gabon kontzertu honetara etorri kontzertu guztizoi eta kanpotarrai. Ondotxo esatuten duzui edano bermioko izan abez batza, badakizuie herriko gaztien usurtako abez batz gaztien garizela, eta berrien urtegitzi daru kurso abestuten, 6 aspiren bat urte, laro eta malo garriko urterik. Eta gure historia laburrien, guretzako lorpen hartu duz, ez da, pasatzen dasku beti ben, geure herri zegaz, alako hartu berezi bat kokitzie, eta gorkulako data berezizetan, ekitaldi berezizek antolatuten duguz. Aurten behamen gatoz, geure proiektako komentu honetara, aurtengo gabon kontzertu bat emotera. Enai luzetuko asko, esan duten moduen ez duten dozu larrei ben, ezaten dugu gure ibilbidie eta gure lorpenak, esan, aurten abestuko duguzen abestizek esan dizela, adeste tireles, White Christmas, Green Sleeves, Aio Gabaren soragarria, izarrak irtetzen du, zeruetako berengo barriona, Virginia Maite, Agur Maria, Bateltxoa burunkaz, polite derra, gabonak diraz eta gabon gaba eta dindondan. Beste barik, esan gaurko kontzertue berezitzu izango dela, sorpresatuko kingo duzula, kontzertue aurrera duen enien, eta, kontatzen dugu gari zela, zelan pasa kontzertue. Beste barik, zuekaz ere duzatuko gizau eta izara abez batza eta gure zuzenda gize, bihotz pradoa agirre. Txalo bero bat mesedez.
kartelak ikusi dozuen, daukakiko dozuen. Gaurkoen bak izu gisa abesatzak usaten dazku, zer berez izaitzien gure kontzertutan. Eta hortek pentsatu gure herriko umien abez bat atela sabestutien, eta hemen dakuk geure lagunduten, Elizalde ikastolako aurren abez batza. Ez duten duzen zeiuta eta benetan, ederto batin abestaten dabie eta pentsatzen du zeuen gustoko esango dara gaurko ekitaldi hau ume honekin batera egongo dugunen. Esan bai, gaur goaz, lagunduten daguzela hainbet musikalari eta esetuko dozuie, gure orkestien, geogaz parte hartzeen pasilua esaskani geuri zenatun dabie eta hau da goaz zoten dauzen atiez gizan orkesta. Zalo bero bat teoretzako bezen. Horrez gain duaz da beste kolaboratzaile berezi batzuk ez da. Hainbat instrumento zoten Raquel Fernández Ayika. Abesti sekurroko honetiez, bateretsoa kolokaz, polite derra, gabon atirazeta, gabon gaba eta dindondan. Esan lehenagok abesti hau, gutak igure gero lagun min batek erakutsi dozkulako, nahi zuzen geure zuzendari zeri bihotz-pradari Juan Carlos Begirentzia alkatik erakutsi dotzen. Eta orduen, geza berari dediketen zango abesti hau, eta horrela zemongo zango ziri gure alkarra zemongo gitarri honiri. Esan bai, dakingo dozuie, ikez giza horretzat disko bat atare bara. Eta disko hori, ikez ondo saldu zen, asko bukingo zuietzien. Gaurko kontzertue, atzegin dozuen, ino gure baduen disko hori erosi, zuen eskudako zuiera geho bukingura mesantziko eta geuren etorteko. Beste barik, zuen guztoko izango da naritzarropenien, zorizonak, dan hori ondo egin honek egunek eta urte berri hon bat, datorren urtea.
Mesedez, ikastolako arduradun badagoen hemen, zuzendarize edo lehendakarize ikastolatako urbildutirako, segure abesatzeko lehendakari horri dan Jon Garrok, omongotxo, geure abesatzen izena, Izar Odales, Izaroko figuretzuet. Orduen mesedez, baten badatorren, hartziko gure oparitzuen. Jendata, eta ingutan bai, zue edan okego esparteatzen badozue, gure aldetik pospozik. Esan dakue, zorizuna da noi, urte berri hon bat, eta datorren urte arte. Gabon aldirazetan.
orden en el que está en la cama. No le llevo nada más que el sonido. Como lo hemos sacado